askotan errefuxiatu hitzakin badirudi legitimidade bat badagoela, baino migratzaile hitzak ez daukana. Bai. Eta jende askok, edo nik nekin oin dela, ez dakit, 6-7 urte, enun diferentzia oso ondo ikusten, errefuxiatu dela estatus bat, azkenean, estatu batek emateizula nazioartzeko babesa, behar duzu, frogatuta dalako egoera zehaz batean zaudela, baino ez da pertsona horren izaeraren parte, da egoera bat. Eta hori lortzer arte migratzaia zara. Orduan, askotan egitegu alde hori, eta batzuentzako ondotzat hartze ditugun gauzak besteentzako ez, orduan nahi ez izan harreran, aurtengo urtean, aurreko urtean gertatukoari pixkat erantzun emanez, erabaki genuen ez zekala zenturik. Sosen ez dugu alde hortan sinisten, edo ez dugu baztertze hori egiten, orduan, ahi ez aurten izan harreran, ere sartu dira pertsona migratzaileak ez dakatenak errefuxiatu estatua, eta zentzu hortan, eta batez ere legitimidade hortan sakonduko, hausnartuko nuke ni pixka gehiago, askotan, bai, nien naiz arrazista, hori oso erraza esaten, da danok ditugu horrelako gauzak sartuta. Baina gero, benetan pentsatzea, danok daukagula migratzeko eskubidea, eta horrek zer esan duen gero, bazu harrera herrialdean baldin bazaude, hortan hausnarketa sustatzeko badaukagu erronka handia.